Kaixo, Irun Soto Aldalur nauzue eta Bizkaiko Batzar Nagusietako bilduko bozeramailea naiz. Bideo honen bitartez, ikasturte politiko honetan egingo dugun lanaren berri emango dizuet. Eta astero bideo formatu honen bitartez, nire kideek ere gauza bera egingo dute. Zoritzarrez, orain arte, instituzio oso itxiak izan dira hemengo mandatariek horrela nahi izan dutelako, baina gu hori aldatzearen alde gaude. Jakina da, krisi garaiak pairatzen ari garela, eta horretarako guretzako erreforma fiskal bat egitea berebiziko garrantzia du, derrigorrezkoa da. Erreforma fiskal serio eta justu bat exijitzen dugu. Gehien daukanak, gehien ordain dezan, eta horrela, aberastasunaren banaketa bat eman dadin. Orain arte, horren bidean egin ditugun proposamen guztietara, bertako mandatariek itxikeria besterik ez digute adierazi. Horrekin bukatu nahi dugu. Eta gure diruak nola ez, Bizkaitarron benetako beharretara bideratu behar dira. Eta ez, zorrak besterik ekartzen ez dizkiguten azpiegitura erraldoiak sortzera. Gizarte zerbitzuen inguruen zer esan, gero eta behar gehiago dagoen arren, gero eta gizarte zerbitzu kaskagarriagoak eskaintzen ditugu. Eta gainera, Madrildik inposatzen dizkiguten murrizketei, Bizkaiko Foru Aldundiak men besterik ez die egiten. Estimulu politikak behar ditugu enpleguaren sorrerarako. Azken finean, guk Bizkaia berri bat sortu nahi dugu. Garraio publikoarekin, euskararen normaltasuna eta ofizialtasunarekin, ingurugiroaren babesarekin, eskualdetan oinarrituko den lurralde antolaketa berriarekin, eta barruze bat. Guzti honetarako eta benetan gure erara eta gure beharrizanen arabera horronka berri honi aurre egiteko burujabetza handiago bat exijitzen dugu. Eta badakizue, zuen iradokizunak bidali, zuen kezkak, zuen kexak, edo zertarako badakizue non aurkigatza eskezuen. Ondo izan.